zu ezazu arnasa, ta mikroan eri pasa, ta poliki poliki, baina nahiko ederki, entzuten altzaigu orain. Bale, bale, bikain, bikain, guazen ba aurrerantza, mila parreta txantxa, hau degu hau kuadroa, giroa da beroa, zein ikusi dezakegu, badauzkagu mila guru, oraintxe zure txanda, hau nerea izan da. Umea dute besotan, ta bestea tabla bortan, ondo aritu da dantzan, beraiek esperantzan. Norbait aukeratu aldezu, hemen mila kompromezu. Bueno, orain lasaitu, ta zurea amaitu. Begira nago, begira, jende guztian erdira. Ara, hor dago kalbo, bera ez dago salbo. Hori dantzaria izan zen, ibili zen hor dantzatzen. Dantzan hor txetarteka, joan da diskoteka. Zure dantzaria zinen, bazendu nahikoak hemen, nire ibiltzen nintzan, lehenagoko bizitzan, baina hori utzi nuen. Gogorregia nabarmen, orain eskaileraran, berriz tabla duontara, igoko algera hojan, ubiok modu alprojan, eta goitik behera, berriz jende artera, begiratu beharko da, hemen eginez aproba, aretoa da beteta, ez da gertatzen tarteka, amaiera heldu da, ta berriz ezkutura, ta orain zer esango dut nik, dena esan da jadanik, beraz joan gaitezen, ez gabiltzeta zuzen. Ta guazen gu azkarrago, zeren igustora nago, benga, benga, ta benga, hau horrela omen da, txalo egin zazue, ba horren txegurua, baina polikiago, nik ezin dut gehiago, beraz poliki, poliki, ritmoa hau da ederki, hor dantzari kuadrilla, benetan borobila, mutikoa eta neska, badegu gaur ez neko festa, lagundu zaidazu ba, azkarate hau ara, baina horiek ere zain daude, eta hori degu grabe, dantza egin nahi dut eta, hor daude eskutun gordeta, beraz ez diezaiegun, ta joan gaitezen urrun. Beraz hau da despedida, honuntzaino etorri da, zain daudela jarrita, ta hortxe ikusita, badaukagu esperantza, ikusteko nahiko dantza. Beraz hause izan da, ta orain zuen txanda.